eskerrik asko zuei, hone etortzeagatik, egoera berezi hontan gaina, eskerrik asko ere euri, iratzarrik eta kraki hemen egoteko aukera emateagatik. Alde batetik egia da, ematen du hemen eserita egonda, zerbait interesgarria eta erabaki horra esateko lekuan gaudela, baina, bueno, ni ez naiz gaian aditua eta saiatuko naiz dekolonialitate edo pentsamendu dekolonial horren oinarri batzuk hartzen gure errealitatea pixka bat aztertzeko, ez hainbeste jatorrizko herrien menderakuntza mekanismoak, baizik eta pentsamendu dekolonialaren tresnak hartu gurea pixka bat gureari begiratzeko. Horregatik jarri diot izenburu hau, Abia Yala bakizu dela, jatorrizko herri batzuk, herri askok pixka eta adostasun maila badauka Amerikari deitzeko, ez? Amerika dalako Europaren asmakizuna, izena asmakizun hori da. Eta pixka eta herri indigenek adostu dute pixka eta Abia Yala kontzeptu hori erabiltzea hori, inbentzio edo asmakuntza Europar horrei aurre edo kontra egiteko, ez? Nere helburua gaur da orduan, dekolonialitatetik Euskal Herrira begiratzea, eta gehiago egingo dut hurbilpen analitiko gisa edo, gero bukaeran bai jarriko ditut mai gainea, ez dakit, ikuspegi estrategikoa detik, ze puntu diren ustez garrantzitsuak edo aintzat hartzekoak, baina gero Florenek igual gehiago sakonduko du ikuspegi estrategiko horretan. Orduan, hau izango da nire gaurko, lau atal dira, baina nahiko harin joango naiz, Batetik egingo dut kokapen moduko bat, hain zuzen ere pentsamendu dekolonial, aritzek eta ibaik ja hitz egin dute, argitu dituzte, gauza asko, hortan ere esan diot Ibairi, hori, niren da aditua, eta orduan kontzeptuen artean, batzutan igual baldin badagolako hankasartzeren bat, barkatuko jazute. Pentsamendu dekolonialen oinarriaek balio digute, hori da sortzen zitzaigun lehenengo galdera, ez? Balio digute oinarri horiek, tresna horiek, orduan pixka kokatuko dut pentsamendu dekoloniala eta galdera horri erantzuten saiatuko naiz. Gero, nondik gatoz, pixkat, hurbilpen historiko moduko bat, aritzek egin du, baina hori ikusteko pixka bat gure aurrekoek zer esan duten, ez? Euskal Nazio Mugimenduko diskursoek zer esan dute horri buruz, abertzaletasuna zer esan da, hurbilpen ere perspektiba harin bat, pixkat ikusteko nondik gatozen, non gauden, jatorrizko herrien menderakuntzaren gakoak zeintzuk izan daitezke, pixkat beti dekolonialitatearen teoriatik ikusita, Eta noragoaz, bauda zaiena, gainera, krisi honetan ez daki inorkezak noagoa zen, baina, esan nahi dut, pixka bat, gako batzuk, oinarri batzuk, pixka bat, Euskal Herriaren subiranotasun edo buru jabetza hortarako niretzat garrantzitsuak direnak. Kokapenari dagokionez. Errepikatzen banaiz barkatu, Ibaik esan du, modernitatea eta kolonialitatea txanponberaren bi aurpegi dira, deskolonizazio prozesuek noski ez zuten kolonialitatea desagerrarazi, orduan ulertu behar dugu modernitatea beraren ibilbide historikoaren ezaugarri bat bezala, berezkoa duela eurozentrismo horren eta arrazakiri horren edatzea eta edatze hori. Orduan, kolonialitateak biziraun dio deskolonizazio prozesuari. Orduan, hor sartzen zitzen zalantza hori, kontzeptuen argipena, nabarduraren bat edo egin ebazu egin, kolonialismo eta kolonialitatea, zer da zer? Kolonialismoa, hainbat autore irakurrita, definitzen dute pixka bat, menderakuntza formal gehisa esan dezagun, esplotazio politiko-ekonomiko, kultural, militar, territoriala, pixka bat, esplizitua den hori, historialariek ere fetxa batzu jarri dizkiote, kolonizazioari eta deskolonizazioari fetxa batzu jarri dizkiote. Da pixka bat hori, kolonizazio formal hori, herri batek beste baten gainean ezartzen duen dominazioa. Eta kolonialitatea izango litzateke, kolonialismo moderno horrek erditu duen, botere patroi bat, iraundiona, deskolonizazio horri. Eta iraunarazi ditu hain zuzen ere deskolonizazioak sortu zion desberdintasunak, Desberdintasunak, arraza, etnia, nazioen artean, desberdintasun horiek sortu zituen kolonialismoa eta kolonialitateak iraunarazi ditu
desberdintasuna eta arrakala horiek, eta jarraitu du Europaren, mendebaldearen imaginario kultural hori inposatzen eta edatzen globalizazioaren bidez. Piskat jarraitzeko, orduan, eurozentrismo horrek, jakina da, mundu ikuskera jakin bat unibertsalizatu du, naturalizatu du, normalizatu du, badirudi ez dagoela beste mundu ikuskerarik, besteak ikusezinak dira, eta orduan izan da, Europak, modernitate horrek, zibilizazio horrek, ekoiztu dituen ezagutza, balio eta arauen araberako mundu ikuskera bat, ezta? Eta gainera, oinarri politiko eta filosofiko argi bat erabili du. Ez? Arrazista, gizakiaren historian, naturaren arauetatik bereizi izan, gizakia, gizon emakumeak, naturaren arauetatik bereizi ziren, eta Europan jo zuen goia, ezta? Zakit ikusten den, nolabait, zibilizazio basa, dikotomia horren arteko ezaugarriak aldearrekatu zituen, da baina, askotan hori ez, lehia edo gain jartze biologiko badago, ez? Zibilizazioa gu zuriak, arraza zuria da, basatiak baino askoz ere, gaiagoa, eta gaina inkluso ezaugarri biologikoei, ez bakarrik kulturalei, aipu egin da, ez? Orduan hori, zibilizazio basa, dikotomia hori erabili zuen, oinarri politiko, filosofiko guztia, kolonialitate menderakuntza guzti hori justifikatzeko, baita ere. Bale, orduan ondator, pentsamendu koloniala hor kokatu genezake nolabait, ez? Eurozentrismo hori deseraikitzeko, eurozentrismo horri aurre egiteko, edo ikuspegi, diskurso, praktika kritiko bat izan liteke, ezta? Horra aipatzen dira, modu desberdinean, arrazoi subalternoaren errekonozimendua, implementazioa, ez? Arrazoi subalternoa, edo berreraikuntza epistemiko bat, jakintzaren, ezagutzaren berreraikuntza bat egin beharra, alegia, mendebaldeak inposatu duen eredu dominante horri aurregin eta berreraikiko duena beste zerbait, ez? Edo inkluso desobedientzia ere erabiltzen da, ez? Osea, subalternoa da, mugan dago, gainera bere helburuetakoa da berreraikitzea zerbait dominazio horrek suntsitu nahi izan zuena, eta desobedientzia batetik egiten da. Bueno, nolabait subjektu berri bat sortu edo aztertu zuen pentsamendu dekolonial horrek alegia ikusezinena edo jatorrizko herriena, ezta? Jatorrizko herriak subjektu bihurtu nahi ditu, aztertu nahi ditu eta duintasuna eman nahi ditu, ez? Jatorrizko herri eta ikusgarri egin nahi ditu. Orduan, galdera zen hau, ezta? Atal honek emukatzeko. Pentsamendu dekolonialen oinarri balio aldigute, baliagarri altzaizkigu. Bueno, mintegi honetan oinarri gisaia jarrita zeudenez, pixka bat, eta bat egiten dut, mundu postkolonial edo dekolonizatu batean bizi gerala dion diskursoari aurre egiteko, balio dizaguke, ezta, alegia errealitate honi betaurreko hietatik begiratzeko, zehatzago, gaur egungo botere hierarkia horiek aztertzeko, dominazio egoerak aztertzeko tresnak eman diezazkiguke, eta ja gurera begiratuz, eta gure herria jatorrizko herri gisa, estaturik gabeko herri nazioetan kokatuta, gurean ere ditugun menderakuntza mekanismoiek aztertzeko, ulertzeko, uste dut nik baiezkoa erantzungo niokela galderari. Ez dizut esan, baina edozeinek parte hartu nahi balu momentu batean, airera botatzen dituen galdera hauei ere erantzun nahi balie, jaso lasai besoa, eta gok iruditzen zaizun momentuan hitz egin. Bestela ere, Florenek hitz egin ondoren egongo da tartea pixka eta hausnarketa eta eztabaida kolektiborako, bai? Orduan, gurean ere badakigu zerbait, ez, gramatika kultural dominante horrek inposatutako, botere, ezagutza, subjektitate, edo, ez, kultura horri buruz. Orduan, pasakonez bigarrenera, orain egingo dut harin diskurson azterketa bat, Euskal Nazio mugimenduan ze diskurso zer esan dute gure aurrekoek, Euskal Herria kolonia bat alda, ez dion galdera horri gaur hemen erantzungo, baino, bai nahi nuke ikusi zer edo nola kokatu duten hori gure aurrekoek, bai? Karo, hori ere testu inguru edo garaian desberdin interpretatu ezakezu galdera hori, galdera horren erantzun ere garaian desberdina da Sabinoarenaren garaia eta haren garaia edo gaur egungo garaia, orduan erantzuna ere garaikoa da, dudari gabe. Bueno, sinpleki, Aranaren diskursoetik hasita.
Sabino Aranak okupazioaren eta kolonialismoaren kontrako jarrera agertzen du bere idatzietan, orokorki imperialismoaren forma guztiak edola kritikatu zituen, bereziki Espainiaren kolonialismoa, kritikatu zuen baita ere arraza zuriak beste arrazen kontra indarra erabiltzea, eta zibilizazio basa diskurso hori ere kritikatu zuen. Bai? Hemen batek esan dezake, bere diskursoak arrazakeritik zuena ikusita, baina Aranaren diskurso arrazista kokatzen da garaiko diskurso arrazistetan, alegia garaiko diskurso politiko guztiak ziren arrazistak, eta bere hor kokatzen da. Baina berak bai, eta, hor badira autore batzuk, azpimarratzen dute Aranaren arrazismo hortan, berak ez zuela helburu izan euskal arraza hori beste arraza batzuei inposatzea edo edapena egitea, ez? Espainiak edo imperialismoak egin duen bezala, edo ez zuela elementu biologikoetan hainbeste arreta jarri baizik eta gehiago desberdintasun kultural, ohiturazko, tradiziozko eta bai. Aranak jarraitzen du esaten, independentziarako eskubidea dugu eta kultura guztien bizitzeko eskubidea defendatu zuen. Eta gainera, garaiko borroka kolonial, kontrakolonial horiek pizgarri ikusten zituen Euskal Herrirako edo egiten du hor antagonismo, olako analogia bat esaten du Euskal Herria ahulduta dago, Euskal Herriko kontzientzia oso ahulduta dago, ea pizgarri zaizkigun bizilagunen borroka antikolonial hauek. Eta gainera elkartasunari ere keinu egin zion, nolabait nazioen artean, elkartasuna egon behar dela, eta bar. Eta gurera begiratuta esaten du Euskaldunek ere inbaditzaia kanporatu egin behar dutela eta independentzia politikoa berreskuratu behar lukeela. Eta Euskal Herria bai, herri okupatu gisa ikusten du. Hemen badira Larronde, Jauregil eta Mendiak egiten dute olako aipu bat eta esaten dute berez Aranaren diskursoan dagoen alderdirik modernoena, esan dezagun horrela moderno, dala sentimendu kontrakolonial hau. Datorkio nahi zuzen ere Euskal Herria okupatutako koloniatzat hartzen duelako. Eta horrek ekarri ziola nolabait berari bere diskurso hortan elementurik igual modernoena. Eta ez zuen esan duten bezala erakutsi Euskal Lurretatik kanpo, Euskal Arraza, Euskal Herria, Euskal Lurretatik kanpo proiektatzeko asmorik, baina esan dezagun hemen ere egiari zor, artikulu batean aipatzen duela, Espainiak, Euskaldunen gandik, gauza on asko jaso duela, eta zerrendatzen ditu eta esaten du Euskaldunek Espainiarrei beste herri batzuk konkistatzen lagundu zietela. Eta hori mundu berriko, konkista hori pixkat ez du kritikotik egiten, baizik pixkat arrotasunetik. Hori ere esan dezagun. Aranaren ondoren esan dezagun etaren diskursora arte ardatz gehienek, arrazarena, hizkuntzarena, erlijioaren nola ez, ohiturena, gobernuarena, nahiko bere horretan jarraitzen dutela, eta arte baino bada hemen bat, Gaiastegi, udari aipatu nahi nuke, karpen interesgarri egin zuelako Aranaren ondoan, ez? Aranaren linea bertsuan, baina urteatzu beranduago, jarrera kontrakolonial horri pixka materializatu zuen gehiago, edo jarrera kritikoago bat agertu zuen, eta ja zehatzago, begirunea eta mairesmena dirazizioen adibidez Marokoko matxinatuei, eta parekatu egin zituen Euskal Nazio Auziara eta Marokoko auzi koloniala adibidez. Gero interesgarria da ere, gero eta kengu duena, koordenatu politikoetan ezartzen duela kolonialismoa bera, ez hainbeste etikoan, erlijiosoan, aurreko diskurso politikoetan gehiago erabiltzen ziren, ez? Filosofiko, etiko, erlijioso, baina koordenatu politikoetan kokatzen du hori. Gudarik ere, nazio zapalduen elkartasuna aldarrikatzen du, eta horraipatzen ditu adibidez, Galizia, Katalunia, Euskal Herriaren aliantza hirukoitz bat, eta, Galeuskaren, ez? Proposamena hor dauka. Ordan hor dago edu Gudariren karpena, eta pasako naiz, atal honekin bukatzeko, etaren diskursora. Aritzegi aipatu ditu 20. mendaren 2. erdiko diskurso hauek, baina, gainetik aipatuko dut, Etak ere, gainera, aurrez aurre topo egiten du bere garaian, deskolonizazio prozesuekin bete-betean, nazio haietako askapen borrokekin pilpilan daude, eta
aurrez aurre topo egiten du. Eta orduan, bere aurrekoek bezala, Euskal Herria nazio gisa, osea, nazio okupatu gisa definitzen, bale? Baina gehiago materializatu zuen, gehiago sakondu zuen, adibidez Nafarroko Erresumaren anexio eta Karlista gerrak kokatzen ditu okupazio gerra militar gisa, 36ko gerraz geroztiko zapalkuntza frankista ere okupazioan oinarritu zela esaten du, edo Frantzia-Espainiaren okupazioa eta metropoliek egiten zutena kolonietan ere, analogismo bat egiten du. Osea, irakurketa historiko horretan gehiago definitzen du hori ez, kolonialitate edo kolonia izaera hori, bale? Eta Euskal Herriko errealitatea ere, erabateko antagonismo harremana ezarri zuen, herri kolonizatuetan bezala, Euskal Herriaren eta Frantzia-Espainiaren potentzia okupatzaileen artean. Bale. Eta gero, kuriosoa da, eta, uste dute Aritzek berak ere aipatu duela, aldi berean Europako nazio etnia, nazioen susperraldiei begira ere, bazegoela eta batez ere lehenengo urteetan, bale? Eta hor, Europa batuaren alde egiten zuen, baina ez, horri jarri dizuet, este federalismo no puede ser un federalismo de entes monstruosos como los estados modernos. Ez du nahi estatu moderno monstruoso hoien Europar batasuna, baizik eta nazioena, bai? Oraindik, eta hasieran ideia hor dago, eta bi korronte, bi iturri horietatik edaten du, bale? Batetik daude, erresistentzia mugimenduetako liderrak, Fanon bera, Memibera, aipatu dituzue, Kubako gerriaren garaipena, edo Algeriako askapen borrokarena, eta bestalde batetik daude, neurri txikiagoan bada ere, Europako mugimendu nazionalisten susperraldiak, ez? Baita ere, jarraitzen dituenak, eta etak pasa zituen 10 urte, bere diskurso, edo bere diskursoa eta praxia definitzen, ez da? 5. biltzarrera arte, eztabaidak, zatiketa batzuk, horra 10 urteko, eztabaida hausnarketa kolektibo bat dago, lehenengo urteetan, pentsa, bi korronte hauek edo batera agertzen direla. Askotan gainera, ez elkarren kontra, baizik eta idatzietan, inkluso elkarren osagarri ere agertzen dira bi ideia hauek, bale? Gero, Baskoniaren ekarpena daukagu 73an, etan zabaltzen denean beraz, eztabaida pilpilan dago, bi korronte horiek daude, laburbiltzeko pixkanaka, etak, 3. mundua deitzen dugun hortako herrien ereduak hobesten hasten da. Eta Europa batuarena baztertzen, bale? 74, 75, langile borrokak ere pilpilan daude Euskal Herrian, teoria antikolonialistan gehiago sakontzen du, eta hemen bi alderdi bakarrik. Bat, egoeren analogia egiten du, bi, jarduera formulen analogia. Zer esaten du? Egoeren analogian esaten du. Eta hori Fanon eta Memi eta hausnarketak bere egiten ditu. Parekatzen ditu, analogismoa egiten du, herri kolonizatuen eta Euskal Herrian artean, horren esaten du. Beti dago okupazio bat, herri zapalduak eta okupatuak haustura estrategia bat ezarri behar du, beti, haustura estrategia, eta gero, dator 3. pausua dela, nazio identitatearen berreskuratzea, edo leheneratzea, edo hizkuntza, jatorrizko hizkuntzaren berreskurapen hori. Hoi dira, 3 osagaiak, konparatzen dituenean, borroka edo mugimendu antikolonialista horiek, eta Euskal Herriko egoera, ezta? Egoeren analogia. Eta gero baita ere egiten du analogia jarduera formuletan, edo esan ezagun, borroka metodoetan, estrategia iraultzailean, borroka armatuaren erabileran, egiten du baita ere, gerrilla gerraz ere teorizatu Krutbikek aurretik. Orduan hor egiten du, teoria antikolonialista hortan, analogia batekoa egoeretan eta formula edo borroka moldet. 5. biltzarrera iritsita, esan dezagun, jarraitzen duela nolabait borroka metodoen arloan eta estrategian arloan 3. mundua deitzen dugun hortako herrien eredu hartzen, eta bukatzeko, eta ez dizu ikusiko hor, hortik aurrera azten da eztabaida bat, eztabaida beti egon da ikusi ez zuten ez principios edo zuzenbidetik, lehenengo biltzarreko oinarri teorikoetatik, 5. biltzarrera ertago eztabaida, eta 70etik aurrera ere jarraitzen du antikolonialista izan behar den, edo antiimperialista izan behar den, antikolonialismoak gehiago egiten diola
erreferentzia okupazio bati eta antiimperialismoa gehiago globalizazio ekonomikotik, ez nahi sartuko, bakarrik jakin, 10 urteetan sekulako eztabaida dagoela hemen, eta hobesten duela teoria antikolonialista hori, Hirugarren Mundua ditzen dugun herrietako eredu hori bere egiten duela, hortik jaten duela, hortik edaten duela, eta eztabaida jarraitzen duela hortik hori. Bale. Hori esan da, pasatzen ez, 3. atalera, zemuz noa, ondoni? Ondo? Orduan, orain ja, jatorrizko herrien, Euskal Herriaren jatorrizko herrien menderakuntzaren gakoak. Zeintzuk dira, zeintzuk izan daitezke, beti ere, ari gera, dekolonialitatetik begiratuta, bale? Orduan, Europa iristen da, bialara, Europaren kolonialismoarekin, kulturen hierarkizazio badator, dominazio badator, botere harreman bat dago hor, eta noski, kultura dominantearen botere ereduak, jatorrizko herrien dimensio guztiak zeharkatzen ditu. Bai? Dimensio soziala, politikoa, ekonomikoa, kulturala, epistemologikoa, arraza, sexu, subjektitate, identitate, kulturen hierarkizazio horretan, kultura dominante bat, inposatzen zaio beste bati, eta bere dimensio guztiak zeharkatzen ditu. Autore dekolonialek 3 esparru aipatzen dituzte, eta ekarri egin ditut. Botere kolonial matrize horri 3 dimensio ematen dizkiote. Bat da, zakit ezagunak itez zaizkizuen, boterearena, bestea da jakintzarena eta bestea da izatearena. Alegi. Jatorrizko herrien ikusezintasun hori gainditzeko eta mendebaldeko ikuspegi dominante hori, oksidental hori, aurre egiteko eta beraien pentsamendu propioak eta eraikitzeko, eredu propioak eraikitzeko, 3 dimensio hauek aztertzen dituzte. Zertan gera dimentsio politiko-ekonomiko horretan, zertan gera ezagutzaren, jakintzaren, filosofiaren, zientziaren eremuan, eta zertan gera identitatearen eremuan. Guretzat ere, baliagarriak izan dakizkiguke, gure egoera aztertzeko. Boterearen kolonialitateari dagokionez, autore hauek defendatzen dute, jatorrizko herrietan, deskolonizazio prozesua gertatzen dira, eta nazio-estatuak eraikitzen dituzte, kolonialitateak jarraitzen du. Eta erabat estrukturatua dago nazio-estatu berri hortan. Eta hemen bada, aipu bat, Jasnaia Aguilarrena, ondo dago esaten du azkenean, gu ez gera Mexikoren oinarria, gu era Mexikoren ukapena. Mexiko ez da eraiki mix herriaren oinarrietan, edo gu ez gera egon nazio-estatu horren eraikitze ardatzetan, baizik eta gu gera horren negazio bat. Alegia, bertzen da dimensio politiko-ekonomikoan, kolonialitate oksidentalak erabat jarraitzen du jatorrizko herrietan. Bale. Eta, noski, menderakuntza estruktural eta transversal batez ari gera. Alegia, guk hemen, nik gehiago aritu naiz nazionalismoaren ikerketetatik, ez da beste dekolonitatetik. Eta hemen, Billigen ezagutzen zue banal nazionalismo edo euskaraz ez daukagu banal hori esateko hitzik, utxala, nazionalismo utxala da esatea. Nazionalismoa dago leku guztietan, arnasten dugun leku guztietan. Hasi, Salvamek sortzen dituen interesgunetatik, jarraitu, materializatzen da nazionalismo hori gure egunerokoan. Telebistan, edo gure harremanetan, hizkuntzan, ze hizkuntza erabiltzen dugun, ze hizkuntza autu egiten ditugun. Nazionalismo banala da estatuak instituzionalizatua duen nazionalismo ikusezina, eta horregatik esate dute gu ez gera nazionalistak. Nazionalistak dira besteak, beti, ez? Nazionalismo instituzionalizatua da ikusezina dena, eta hori da gertatzen dena hemen. Edo Jorge Kaxiago aipatzen du mikronazionalismo, adibidez, beste kontzeptu bat. Banal nazionalismo edo mikronazionalismo, gauza bera. Hain da ikusezina nun herritarrok ez dugun ikusten. Bandera bat igual ikusten dugu. Eta batzuei mina eman diezaguke, beste batzuei ez, selekzio batek irabazteak postasuna eragiten du. Ez? Hor usten dut. Botere kolonial instituzionalizatua ikusezina eta herri indigenak, jatorrizko herriak ikusezina egiten dituenak.
Gurean alakorik, gu ere esan dezakegu menderakuntzaren biktimak bagerala, ez da? Osa, 16. mendetik aurrera hemen ere nazio-estatuen esparrua finkatzen joan da, Frantziarena, Espainiarena, eta Euskal Herria estatu egiturarik lortu ez zuenez, esparru horietan integratzen joan zen. Eta aurretik zituen erakunde, harreman, egitura galtzen joan zen. Orduan, botere harreman edo mendekotasun botere hori, kolonial hori, badugu. Nazio-estatuen nazionalismoa ere sistematizatua dagoela esan dugu, edo non dago, gure bizitzako eguneroko zirrikutu guztietan sartzen da. Eta jende menderatzaile, ere, bagera, neurri batean ez. Gu gaude kokatuta, ze ardatzetan, mendebaldeko ardatzean, nazio garatuen posizioan. Orduan, monarkia estatu Espainiarra biaialara joaten denean, eta han sekulako sarraski egiten duenean, genozidio hartan Euskal Herritarrek ere parte hartu zuten. Ez Euskal Nazioaren izenean, ez behar bada proiektu, Euskal Nazioa edatzeko proiektuan, baizik eta monarkia Espainiarraren izenean, baino, Euskaldunak horre izan ziren. Eta gu gaude kapitalismo neoliberalen erdigunean kokatuta. Orduan, naizaren kontra jardun nahi genuken, sistema horretan sartuta gaude, eta ehun ekonomiko hortako langilea gera, edo ehun hortan lan egiten dugu, ezta? Nahi eta edo nahi gabe, azkenean, mendebaldeko ekonomia horren agente edo parte ere bagera, bai? Gero kritika guztiak esan ditzakezu, jakintzaren kolonialitatera pasatzen naiz, orduan. Esan dugu botere kolonial hori esparru guztietan arnasten da, eta noski jakintzarenean. Badakigu Euskal Herrian ere, logika oso eraginkorra dela eskola edo hezkuntza erabiltzea, jatorrizko herriak suntsitzeko, bere hizkuntza suntsitzeko, eraztunaren jokoa erabiltzeko, bertako herritarrek euskara hitz egiteari usteko. Pedagogia dekolonialak zer aldarrikatzen du hor? Bi ikuspegi horietan, bi kosmologia horietan, bi kultura horietan, bi hizkuntza horietan, jatorrizko herrienare ikustaraztea, eta adibidez hor bada unibertsitate bat, Mexikon esango nuke ez, jatorrizko herrien jakintzak balioan jarri ditu eta unibertsitatean irakasten hasi dira. Eta gurean zer gertatzen da, adibidez Ane Larrinagaren hitz batzuk ekarri ditut, hemen esaten dute, ez da zer ikusten, ez da? Hemen ere, jatorrizko herrien, aipatu ez zutelen, ez da, euskal basa, kosmologia, pagano hori ere suntsitu zuten, biktima ere bagera, eta gainera gaur egun oraindik badira, unibertsitatean lan egiten dugu, ikastoletan, eskoletan, merkatuaren irizpideen arabera askotan baztertzen ditugun irakaskuntzak, ze ikertzen da EHUn, ze ezagutza produkzio lehenesten da, zer da orain boladan jartzen dena, iraunkortasuna, orain ikertu behar duzu iraunkortasunaz. Euskal Nazio Askapen mugimenduen tal, igual ez da ingarrantzitsua, esan nahi dut marra gorriak badaudela eta hemen ere, hemengo ikerketek, hemengo ezagutza produkzioek, hemengo eskoletan irakasten dena testu liburuetan eta dagoela baita ere, Espainiatik, Frantziatik jasotzen ditugun eredu dominante horiek ardaztua, bale? Eta jente menderatzaile jarri dut hemen, mendebaldean kokatuta gaudenez, mendebaldearen kosmologia horren erreprodukzioan eta edapenean ere Euskal Herriak bere zeregina ere izan du, mendebaldeko agente gisa esan nahi dut, bale? Eta bukatzen juteko, ez dit aurrera egiten uzten, 3. ardatza daukagu, dala identidadearena edo izatearena, bai? Eta bukatzen noa, ez nahi nuke, hau. Hau da, nahi dudana, baina. Ikusten dezute? Izatearen kolonialitatea da 3. dimensioa. Subjektibitatearena, ze identitate individual eta kolektibo ere ikitzen ditugun. Jakina da, boterean instituzionalizatu aldin badago Espainiaren, Frantziaren dominazio kultural hori, referentzia kultural guzti horiek. Gainera, jakintza eskolaren bidez ere,
Jende askok euskarari uko egin dio, bere identitatea arbuiatu du, hori ere zapaldu edo jatorrizko herrietan ere, herri indigenetan ere aipatzen dute dekolonialitatearen teorilariek, zenbat herrik, zenbat pertsonak azkenean uko egin dion edo nola, eta arbuiatu duen bere jatorrizko identitatea, jatorrizko hizkuntza, jende batek uko egin dio euskara seme-alabei irakasteari, zibilizaziora joateko behazelako Espainiara edo frantsesa ikastea. Orduan, izatearen kolonialitatea ere erabat bustitzen du estatuetatik datorren, nazio estatuetatik datorren, dominazio kultural horrek, ez? Orduan hor zer daukagu, kultura dominazio bat, hizkuntza inposaketa bat, imaginario eta irudikapen sistematiko bat erreproduzitzen da, hasi 4, vamos, aldarrikapen hori etengabe azpimarratzen digunetik, selekzio espainiarraren aldeko jarrera hori, edo egunero arnasten ditugun, edo ez dakit talde batean batek, 10-etik batek euskaraz ez dakielako egiten ditugun hizkuntza hautuak. Osea, dena dago, ez, izatearen autu subjektitate eta identitate individual kolektiboa ardaztuta baita ere kolonialitate horretan, bale? Bai, bukatzen, bale. Orduan, eragiten duela alegia gure identitateetan, gure autoirudian, gure subjektuen ze helburu ditugun, edo identitate horietan, bale? Orduan, hor menderakuntzaren biktima gerela jarri dut, agente menderatzaile baino gehiago, hain zuzen ere, bortxaren monopolio tarteko, Frantziak eta Espainia, gai izan direlako neurri handi batean gure nazio homogeneizazio bat bilatzeko bere mugetan. Euskal Herria, Katalunia, Galizia tarteko. Eta asimilazio hori hizkuntzarena, kulturarena, historiarena, lurraldearena, eta kideek berreskuratu zuten askotan euskal historiarekiko jakintza, ez zuten ezer jaso. Orduan, jatorrizko herri horrek ukatua du askotan bere historia. Berak, eta kide horiek berreskuratu zuten, edo askotan hizkuntzarena aipatu dudana. Orduan, hor dago asimilazio, dominazio bat, bale? Eta ja, bukatzeko, noragoa zen, gero Floreni pasako diotitza eta estrategia arloan berak hobeto hitz egingo du, baina nik hemen bakarrik. Dekolonialitatean teorilari dekolonialek esaten dute. Emantzipaziorako zer? Ezinbesteko baldintza litzateke, aipatu ditugun hiri dimensio horietan, boterearenean, jakintzarenean, subjektitatearenean, hiru dimensio horietan, askatzea edo emantzipatzea edo giro dekolonial edo biraketa edo iraultza dekoloniala egitea, giro dekolonial. Ikasten dugun hori desikasi edo berrikasi edo, ez? Eta nik hor azpimarratuko nituzke Euskal Herriaren erronka, Euskal Herriaren subiranotasunarako erronka estrategikoetan azpimarratuko nuke. Burujabetza politikoaren beharra, burujabetza kulturalaren beharra. Bi oinarri horiek jarriko nituzke. Alegi, independentzia politikorako prozesu bati hasiera eman, hortarako kontzientzia piztu. Hori nola egiten den, nola erakarri behar ditugun, euskaldun diren, ez diren, independentzia zale diren, ez diren, hor asmatu beharko dira, originalak izan beharko gera, eta saiatu beharko gera estrategialik eta erakargarrena sortzen, eta niretzat oso garrantzitsua, sistema instituzionalaren eta gizarte mugimenduen arteko integrazio hori bilatzea jutea, hemen zerbait izan bada, indartsua, eta Euskal Herriak ekarpen handia egin badu da gizarte mugimenduen ekarpenean, eta uste dut oraintxe bertan krisi batean dagoela, eta oso garrantzitsua zaigula, jake instituzioetan ere baden independentismoaren aldeko jarrera, instituzioetatik ez ezik herri mugimenduetatik ere jarraitzea, eta hor integrazio nahiko bat bilatzea. Suinatusun kulturala nola ez, Euskal Herria bada, Euskal Herritik eta Euskaraz egin beharko da, Euskal Estatua Euskaraz eta Euskaratik egin beharko da, eta naiz noski bilatu beharko dituen, artikulatu beharko dituen nazio edo identitate edo atxikimendu desberdinak, uste dut euskarari toki zentrala eman behar diola, eta euskarak funtzionazionalak berreskuratu behar ditu, berreskuratu ez ditu inoiz izan, baina ez lagun arteko hizkuntza, ez ikastolako hizkuntza, izik eta nazio mailako instituzioetako hizkuntzari izan behar duela, ikusten dugu gaur egungo instituzioetako ordezkariek nola hitz egiten dugun, duten pandemiaren zifrak ematen dizkiguten bakoitzean, orduan hor uste dut egiteko handia daukagula, eta uste dut instituzioetan eta herri mugimenduetan euskararentzat, euskal kulturentzat estrategikoa diren leku horiek
sustatu eta abestu ardila. Eta bukatzeko noski ditugu beste zapalkuntza guztiak, eta hor noski ekonomia sozial eraldatzailea, sozialismoa, feminismoa, hor zapalkuntza guzti horiek ere noski ja bakoitzak nahi duen estatu eredua bilatuko du. Gu gurea edo alderdi batek berea edo joera batek berea, hor noski feminismoa eta ekonomia sozial eraldatzaile bat, justuago bat, behar beharrezkoa dela ustut, baina subiranotasun edo burujaitza politiko eta kulturala oinarri jarri, eta beste zapalketak bihar hitz egingo dezue gainera, ezta, hori, intersekzionalitate, begirada intersekzionalitate, behar bat zapalkuntza guzti horiek ere ardaztu beharko lirateke, eta egitasmo askatzaileak artikulatu. Eskerrik asko, eta floren